2026ko abuztuan gaudeia da, eta urtean jostatu ditudan joko onenen zerrenda egiteko une aproposa dela iruditzen zait. 2023ko joko onenen zerrenda hain zuzen ere. Zergatik 2023? Galdetuko duzu akaso? Niri 5. Gehiago luzatu gabe, nire 2023ko top 10 joko onenak. Nun 12 joko zerrendatuko ditudan. 11. postuan Secret of Evermore. Jokoaz gozatzen saiatu naiz. Alderdi txarren gainetik begiratu nahi izan dut, baina orokorrean divertimendua aurkitzea zaila egin zait. Ideia bikaina asko dauzka, baina testatu gabe argitaratu zela iruditzen zait. Jokalari eskutik heltzen ez dituzten jokoak atsegin ditut, baina honek ez du pista ziztrinik ere ematen urrengo pausua zein den jakiteko, eta hori diseinu falta besterik ez da. Ingurunea logika gabeko labirintua izateak ere ez du batere laguntzen. Bekatu handiena ordea, akzio RPG baten borroka sistema barra batzuk kargatu bitartean itxoiten egotean oinarritzea da. Kriminala iruditzen zait. Game Erauntzian argitaratu nuen analisia irakurtzen ari naiz, joan ara eta irakurri, esan beharrekoak esan daude eta. 10. postuan, Magical Quest starring Mickey Mouse. Analisia idatzita daukadan beste joko bat. Joko polita da eta divertigarria, baina arratsalde bakar batean amaitu nuen. Aurrei bideratutako jokoa dela uste dut, baina tamalez zati zailegiak dauzka batez ere maila-mailerako nagusietan. Haien mugimenduak ausazkoak dira eta batzuetan ez dago erasoak nola saihestu jakiterik. Dena den, joko orokorrean ondo egina dago, divertigarria da eta esperientzia motzo ezela gomendagarria. 9. postuan Shadow Warrior 2013ko bertsioa. Gizon bat zara, katana batekin, yakuza batzuen gotorlekura zoaz, Kill Bill pelikulako eszena famatuenetako bat protagonista bezala bizitzera. Gero dena deabruekin konektatuta dago, eta aro garaikideko zein japoniar mitologiako lekuan hitzetan dena mozten eta estandarazten amaitzen duzu. Bideojokoa da, premisa sinpla dauka, divertigarria da, ez gehiago ez da gutxiago ere. 8. postuan V-Rally Championship Edition. Joko hau hemen dago Game Boy Color kontsolan ez dudalako horren ondo dabilen lasterketa jokorik ikusi. Joko hau argitaratu zenean, 3 dimentsiotako lasterketa jokoak ziren nagusi. Eta 2 dimentsiotako teknika hau erabiltzen zutenek anzturaren ertzean ziren jada. Baina hain ondo eginda dago, ezin nuela berago jarri. Gainera oso divertigarria egin zitzaidan. Bere garaian eduki izan banu, seguruenik askotan jostatuko nintzake. Partida motzetarako oso aproposa baita. Komunean batez ere. 7. postuan Pharaoh, A New Era. Joko hau opari bat izan zen. Lagunek bazekiten Señor del Olimpo Zeus nire joko gogokoenetarikoa zela. Eta hau garatzaile berdinen antzeko titulua da. Tamalez ez dut pasa. 41 ordu dedikatu dizkiot Steamen, eta asko gustatu zaidan arren, akats batzuk zituen bertsio berritu honek. Gaur egun akats gehiena konpondu dituztela uste dut, baina momentu hartan maila batzuk bugeatu eta gainditu ezinak bihurtzen ziren, beraz alboratu egin nuen. Jokoa berez asko atsegin dut eta oso polita da. Aurrerago ziur aukera berri bat emango dio dela. 6. postuan Kirby Superstar. Ai, Kirby. Zaila egiten zait saga hau epaitzea. Kalitate handiko tituluak dira orokorrean, baina hasierak aspergarriak egiten zaizkit oso errazak direlako. Askotan hauen zailtasuna 100% gailentzean dago. Super Nintendorako titulu hau minijoko ezberdinez josita dago. Historia modu errez bat, adimen artifizialen aurkako lasterketa interesgarri bat, boss guztien aurkako bizitza bakarreko erronka, eta beste batzuk. Honenak niretzat, The Great Cave Offensive, Megaton Punch eta Samurai Kirby dira. Lehenengoa Metroidvania moduko altxor bilaketa jokoa da. Kartutxoko abentura luzeena izango da eta politena. Zuzenan jolastu nintzenean ez ezagun bat sartu zen laguntzera eta horrelako uneak asko gogoko ditut.
Megaton Punch eta Samurai Kirby. Esperientzia multijokalariak dira. Bi pertsona norgehiagoka bizian, botoi bakarrarekin ebazten diren erronkatan. Izerditu arazi didate behin baino gehiagotan. 5. postuan, Castlevania Dracula X. Arkade esperientzia gorena Super Nintendoan. Belmont jauna joko zaharretan bezala mugitzen da. Ez da oso abila, baina aginteak arazo gabe reakzionatzen du. Beraz, akatsak jokalariarenak dira. Behintzat oraingoan bizitza barra bat daukagu eta akats bat baino gehiago egin daiteke bizitza galdu aurretik. Musika eta grafikoak itzelak baino itzelagoak dira. Kolorean erabilera bikaina da eta animazioak oso erakargarriak egiten zaizkit. Ez dut gauza txarrik esateko joko honen aurrean. Jokoa zaila da. 5 ordu terdiko zuzeneko batean gailendu nuen eta Drakulak ordu oso baterako saiakera kostu zizkidan. Egun berriz errepikatuko nuke. Musika itzel hori berriro bizitzeko bakarrik bada ere. 4. postuan, Super Punch Out. Hau hemen dago esperientziarengatik batik bat. Joko hau gailentzea satisfakzio hutsa da. Arerion adimen artifiziala ulertzean datza tituluaren funtsa. Kontrolak oso errazak dira eta jokoak ezin hobe erreakzionatzen du agintean sakatutakoari. Porrotaren aurrean arerioa ulertzen hastea, keinu ezberdina iso egitea eta azkenean hainbeste burua uste eman dizkizun horri irabazteak sortzen duen plazerra ukaezina da. Dena dakizunean titulua oso erraza bihurtzen da. Satisfazio bizkor bat lortzeko lasterketa batean edo. Horrek ere bestelako jostagarritasuna ematen dio gailendu eta gero. Esperientzia polita da eta gomendagarria edozein jokozalerentzat. 3. postuan Mega Man X2 eta Mega Man X3. Funtsean joko berdina da. Bata bestean ostean gailendu nuen eta nire memorian ezin ditut ezberdindu. Kalitate oso antzeko daukate eta guzti honengatik postu berean jartzen ditut. Arkade esperientzia bikaina ematen dute biek. Mega Man mugitza bakarrik divertigarria da eta botere berriak lortzen zoazen heinean are divertigarriagoa. Ostenduta dagoen guztia mailetan zehar behin baino gehiagotan esploratzea ez zait bat ere aspergarria egin. Eta maila-mailerako nagusien zailtasunak ere ez nau geldiarazi, benetan divertigarriak baitira. Zailtasuna handiko jokoen fama daukate, baina Mega Man hain ondo mugitzen da eta hainbeste aukera ematen ditu, ez dudala uste halako etiketan merezi duenik. Bidezko zailtasuna daukala uste dut, edonor disfrutatu ditzakeen jokoak dira. 2. postuan Bahamut Lagoon. Batzuek jakingo duzen moduan, joko honek horren beste liluratu ninduen bere garaian, japoniar kopia fisikoa erosi nuela. Bahamut Lagoonek dena dauka. Pixel art grafiko itzelak, melodia ederrak, dragoi erraldoien zaintza eta historio interesgarria. Sareta gaineko borroka taktikoa, JRPG borrokarekin fusionatzen ditu, egoera interesgarriak sortuz. Titulua nahiko luzea da gainera, eta galdu daitezken interakzioak ditu, erne aritzen ez bazara. Nire arazo bakarra, joko ulertzen hasi nintzenean zailtasuna da. Arerioen adimen artifiziala esplotatzea oso erraza da. Interesatzen zaizkizun unitateak erakarriz, banan-banan aurka egiteko. Protagonistaren dragoia ondo entretenatuta badago, hilezkorra bihurtzen da gainera. Honek zailtasuna asko murrizten du. Egia da dragoiak nola entrenatu jokoak ez duela argitzen, frogakatz metodoa bihurtzen da, baina arreta pixka batekin nahiko erraza da zer behar duten deduzitzea. Perfektu ez den arren, esan ditzakedan gauza gehienak bikainak dira. Joko gutxi daude hainbeste jostagarritasun mota batu eta kalitate goreneko titulu bat eskaintzen dutenak. Eta hau, horietako bat da. Lehenengo postuan, Chrono Trigger. Esaten dudala, ez diot maixulan honi justizia egingo. Egiten duen guztia bikainki egiten du. Super Nintendoko joko honenaren titulua eskuratzeko lehiakide da, zalantza izpirik gabe. Pertsonaietaz eta haien nahietaz arduratu arazi nau. Abentura handiaren parte sentitu naiz eta ez dit aspertzeko astirik ere eman.
Egiten ari nintzen guztia garrantzizkoa iruditu zitzaidan, gertatzen ari zenarekiko esanguratsu. Gauza asko sentitu ditut. Bidaia zoragarria eta oso gomendagarria. Hauek izan dira nire 2023ko joko onenak. Eskerrik asko eta beste bat arte.